Ongi etorri aurrera, entzun bazalpena, arreta jarri entzule. Bat biru dezira aukeratu honena. Gogorra da, babai, da zer. Zer da nahi duzuna, zer dazkatasuna, zer dino gure ondasunak. Guk dugun algara, importante alzara, hemen ditugu erantzunak. Etorri aurrera, hau da zuen aukera. Maizulana hau, hobe ikustera, ta hobe ulertzera. Etorri aurrera, entzun azalpena. Birtutea zer den, ondo jakin filmikain honekin. Ongi etorri, bai. Zera da, Aladin. Danok ezagutzen dugu Aladin. Zorria baino pobreagoa den gisa joa printzesa batez maite mintzen da. Genioa, un mundo ideal, ta rollo hori. Aladin, Disneyren klasikoa. Errenazimenduaren etapan kokatzen da, eta ez du aurkezpen gehiegirik behar. Baina honek ez du esan nahi Aladinek ez duela pena merezi. Aladin dirudina baino interesgarriagoa da, eta zerbait ikasi dezakegu hau aztertuz. Zer da garrantzitsuena istorio batean? Jorratutako gaia, istorioa bera, gertakizunak, istorioa azaltzeko era, narratiba. Hala, hauek azalerazteko teknikak, Aladinen kasuan, zinematografia. Gaurkoan Aladinen magia bere osotasunean azaldu eta ulertuko dugu. Beraz! Venga klase, badakigu nola funtzionatzen duen honek. Aladinen analizia egiteko lehenengo bere istorioa jorratuko dugu, eta gero bere forma plastikoa. The Last Guardianen antzera. Argi izan, istorioak Aladinek zer kontatzen digun azaltzen duela, eta forma plastikoak nola kontatzen digun azaltzen duela, bai? Pues istorioa aztertzeko abiapuntua beti egitura narratiboa izango dugu, eta elkar osatuko dugu oraingoan. Aladinek 3 ekitaldi eta itzaurrea du ere. Itzaurrea pelikularen aurkezpena da. Genioak gago arabea abesten gaitu, eta graba erakusten digu, baita filmaren estiloa eta umorea. Eta hasiera ematen dio. No permitáis que las apariencias os engañen. Y al igual que esta lámpara era mucho más de lo que parecía ser. Un diamante en bruto. ¿Queréis oír su historia? Ok, lehenengo ekitaldia. Lehenengo ekitaldian pertsonaiak eta hauen nahiak eta dezirak aurkezten zaizkigu. 3 pertsonaigako ditugu, bitxu, bakoitzak bere animalikidearekin. Ea ba, Jafarrekin hasten gara, gizon iluna dugu maltzurra. Argi gelditzen zaigu gizon honi ezin diogula dirua prestatu. Bueno, Jafarrek lanparak dakarren boterean izango du interesa. Ona Aladin, kale gorrian bizi eta, bizi baino, bizi iraun egiten duen gaztea. Diruak malkarrak zelaitzen ditu, baina goseak begiak argi. Aladin kaleetatik mugitzen erregea da. Pertsona trebea eta batez ere oso burutzua. Bere egoera beste bat izatea gustatuko litzaioke, baina ez du motivazio argirik. Beraz, koaz Jasminekin. Sultanaren alaba eta jauregian lasai eta eroso bizi dena. Eta jauregian preso dena. Aladinen antzera adimentzua eta burutzua da, eta oso trebea ere. Jasmin baino, Jazz Queen. Baina printzesa izatearen ardurek jauregian preso ezartzen dute. Jasminek aski izatea nahi du. Entonces quizá ya no quiera ser princesa nunca más. Bere bizitza nahi duen erara, bizitzea. Sultanaren pertsonaia interesgarria da ere. Bera da status quo honen buruzagia eta ordezkaria. Agrabaren figura boteretzuena. Arauetan oinarritzen da beti eta oso ondo idatzita dago. Monarkia hau errealitatezkoarekin antza asko du eta ez du pelikula osoan zehar ezer ez egiten. Sultana, inutil bat. Y ahora vuelve con tus juguetitos. Sí, me parece buena idea. Eta jauregian mugitzen da ere Jafar. Bi aurpegi dituen pertsonaia da. Ironia dramatikoa sortzen da hemen. Guk badakigu gizon honetaz ezin garela fidatu, baina pertsonaiek ez dakite hori. Mobide bat argi gelditu behar zaigu hemen. Interesgarria baita. Aladinen muinean jokatzen du eta filmean errepikatuko da. Ironia dramatikoa.
Aber klase, adi behin bakarrik azalduko dugu. Gauza hauek jakinak izan behar dira horrengo bideoentzako, ok? Minimoak ezagutzen ez badituzue, normala da The Favorite Oscarretara llegatzea. Ironia dramatikoa ulertzen erraza da, baina bere implikazioak garrantzitsuak dira. Azaldu dizuet, ironia dramatikoa ikusleok pertsonaiek ez dakiten informazioa dakigunean gauzatzen da. Honek, tentsio bat zorarazten digu. Beste pertsonaiek informazio hau jabetzean nahi dugu eta. Trumanen showa ironia dramatikoan oinarritzen da. Truman gisa joa izan ezik, beste guztiok badakigu Trumanen errealitatea gezurrezkoa dela. Interesa ea Truman kontrolatuko den ala ezean dago. Ironia dramatikoa idazleon saskinaskian dugun teknika bat da, eta informazioarekin jolasteko balio du. Bestelako teknika sorpresa izan daiteke, bai? Hau da Hitchcocken bombaren movida formatua. Ba, ikertu ditzagun une batez informazioa helarazteko aukera desberdinak. Informazioa, zerbait garrantzitsua, ikuslari esaten zaio. Sorpresa, istorioen progresio klasikoa. Demagun orain gauza garrantzitsu hau bakarrik pertsonaiari ematen zaiola, ez ikusleoi. Honek misterioa sortzen du. Badakigu zerbait gertatzen ari dela, baina ez dakigu zer den. Guk ere txismea jakin nahi dugu. Tazken kasua, jorratzen ari garena. Informazio hori ikuslari ematen zaio, eta ez pertsonaiei. Ironia dramatikoa gauzatzen da. Ikusleok pertsonaiek egia jakineraztea nahi dugu. Txismoso batzuk garelako eta txismea zabaltzea nahi dugulako. Intriga eta tentzioa hauek sortu eta argitzen dira, baina posiblea da ere ironia dramatiko hau inoiz ez argitzea. Hiritar Kanen premisa Rosebaden esanahiaren misterioa argitzean oinarritzen da. Eta misterioa bakarrik amaieran ikusleari ematen zaio. Eta inork ez du inoiz misterioa argituko. Ea ba, ikus dezagun guztia hau batzen duen adibide bikaina. Hiritar Kane baino askoz hobeagoa den pelikula Green Booken, Tony, Don Shirleyrentzat lan egiten ari den bitartean, italiar lagunekin topatzen da. Italiarrek haiekin lan egitea eskatzen diote, baina movida da eskaera italiarrez eta azpitituloz eskatzen diotela. Beraz, ikusleok eta Tonik bakarrik jasotzen dugu informazioa. Don Shirleyk ezin ditu azpitituloak irakurri, beraz ironia dramatikoa gauzatzen da. Tonyren zalantzak ikusten ditugu. Bere erabakia hartu omen du eta lagunekin elkartuko da. Ikuslok ez dakigu zer egingo duen. Misterioa eta ironia dramatikoa batzen dira. Nola konpontzen da egoera? Sorpresa batekin. Con el tuo amico Dominic? Sorpresa! Don Shirleyk beti jakin izan du italiarra. Tonik bere erabakia argitzen du ere. Bererekin geratuko da. Eszena bikaina. Bueltatu gaitezen. Aladinen lehenengo ekitaldia amaitzeko estandaragilea dugu. Aladini zeregina eta nahia eman barzaio. Beraz, hasteko ironia dramatikoat sortuko dugu. Jasminek iaz egingo du eta Aladinekin topatzen da. Inork ez daki Jasminen nortasuna, eta ere gehiago, inork ez daki Jafar Aladinen atzetik dagoela. Bikote hau, nola ez, ondo funtzionatzen du. Saltzailari iruzur egiten diote. Naiz eta egoera desberdinetan egon oso antzekoak dira biak. Eta are garrantzitsuagoa, elkar ulertzen dira. Arazo berdina partekatzen dute eta nola ez, maitemintzen dira. Baina hau Disneydeko nire maitemintze gogoena da. Claro, maitemintze onena delako. Este bideo batentzako onena salpena. Eta justo Jafarren morroiak agertzen dira, eta bikotea banatzen dute. Ironia dramatikoak konpontzen dira. Aladinek printzesarekin egon dela deskubritzen du, eta biek deskubritzen dute zera, me persiguen, te persiguen? Eta hor dugu estanda. ¿Confías en mí? ¡Pues salta! Aladin eta Jasmin banatzen dira, eta Aladinek behin betiko nahia eta helburua du. Ah, mon ami, c'est l'amour. Aladin printzesarekin egotea nahi izango du, eta non gogoa, han zangoa. Bigarren ekitalia, erronkak eta konkistak. Aladin printzesarekin batu ahal izateko printze bat bihurtu behar da, eta justo tipo hau dirudun bihurtzeko aukera eskaintzen dio. Badakigu, ironia dramatikoa, tipo hau Jafar dela. Ba beno, mentore faltzunek kriston faktorea soltatzen du. Quien tiene el oro hace las reglas. Kartzelatik ateratzen dira, Las cosas no son siempre lo que parecen ser. eta desertura goaz. Mirarien kobasuloa, alfombra, lampara eta iesaren megasekuentzia du hemen. Por cierto, apunte interesgarri bat, mirarien kobasuloaren rolloa bikaina da. Zera dinot, kobasulo hontan ezin da edonor sartu, bakarrik diamante gordina sartu daiteke. Beste hitzekin azaldua, bertutea duen pertsona bat. Bestalde, lanpara eskuratzeko aukera duenak kodiziagabeko pertsona izan behar da, sarrerako altzorra ukatu behar du eta. Oksimoron bat dirudi, defentsa mekanismo bikaina da. Harry Potter, izpilua eta filosofoen harriaren mobide dago, gogoratzen?
Gandalfek azaltzen du, OSD-en izpiluak zuk nahi duzun erakusten du. Eta bakarrik filosofoen harria topatu nahi duenak, baina erabili nahi ez duenak, harria lortuko du. Honela, lortzen du Jafarrek lanpara eskuratzea. Jafarren traizioa dugu, bere benetako nortasunaren ironia dramatikoa argitzen da, eta kobasuloan harrapatuta geratzen gara. Eta, beno, danok badakigu zer etortzen den orain. Abuk, Jafarri lanpara kentzen dio. Behin bakarrik esango du. Robin Williamsen genioak Will Smithen genioari 1000 buelta ematen dizkio. Ok? Listo. No hay un genio tan genial. Baina naiz eta gure genioa aparta izan, Aladin oso burutzua da, eta merkatariaren antzera genioari iruzur egiten dio. Kobazulotik doain ateratzea lortzen dute. Erdipuntura ailegatzen ari gara, baina lehenago Jafar eta Jasminen arteko tirabira konpondu beharra dago. Aunque se me obliga a casarme, ya no me importa. Cuando sea reina, tendré el poder necesario para deshacerme de ti. Ya está, perfecto, todo arreglado. Y ahora... Beno, pelikularen erdipuntua. Eta erdipuntu oso bereizgarria. Aladinek bere lehen deseoa eskatzen du eta alai printzean bihurtzen da. Filmaren ironia dramatiko handiena sortuz. Erdipuntu hau bikaina da, izan ere pelikula era oso argi batean zatitzen du. Lehen erdian Aladin kalekatuko itadua dugu, eta bigarren erdian ali printzea dugu. Hortaz, bigarren zati honen erronka Jasminekin batzean oinarrituko da. Jauregira ailegatzen gara eta sultanaren favorea eskuratzen dute. Tontería, es una de mis mejores cualidades, querido Jafar. Es que conozco muy bien a la gente. Jasminen interesa ordea oztopo bat izango da. Bakarrik Aladinek bere benetako nortasuna erakusten duenean aukera izango du. ¿Qué? ¿Confías en mí? ¿Confías en mí? Sí. Gogoratu Jasmin oso burutzua dela, honen beste zali printzea benetan Aladin delaz jabetzen da. Aladinek hala ere bere nortasunaren gezurrarekin aurrera jarraitzen du, eta, Jasminek ezkongaia topatzen du. Eta, zinemaren historiako nire musu gogokoena dugu. Jafar Aliren kontra doa, bigarren dezira eta Aladinek Jafarri aurre egiten dio. Jafarren nortasun maltzurraren ironia dramatikoa argitzen da. Hala baina, Jafarrek ihes egiten du, eta are txarragoa, Aladinen sekretua deskubritzen du ere. Aladini justo dena ondo jaten zaionean, botere eskuratu berriak dakarren ardura ailegatzen zaio, eta iruzurraren erdian ezgaitasuna sentitzen du. Aladin bere benetako nortasun erakustea erabakitzen du, baina justo orduan Jafar genioaren boterea eskuratzen du, eta genioak Jafar sultanean bihurtzen du, estatu buru berria. ¡Rápido, anciano! ¡Arrodíllate ante mí! Jamás nos arrodillaremos ante... Eta segituan munduko azti boteretzuenan bihurtzen da. Pertsona boteretzuenan bihurtzen da. Aladinen sekretua argitzen du, ironia dramatikoa argitzen du, eta bigarren ekitaldiari amaiera ematen dio. Agur, Aladin. ¡Adiós! ¡Hasta la vista! ¡Ex-gran Ali! Hirugarren ekitaldian erronka finala topatzen da. Bertan erabakiko da protagonistaren nahia gauzatuko den ala ez. Hori dugu klimaksa. Aladin inoiz egondako unerik txarrenean dago, beraz, emetik hasiko da bere rekonkista. Beno alfombra magikorekin agrabara itzultzea lortzen du, eta bertan Jafarren erresuma osatu berria topatzen dugu. Aladinek bere hasierako kaleetako erregearen trebeziarekin bueltatzen da. Jasmin bestalde bere konplizitatea erakusten du berriro, eta Aladinekin batera Jafarri iruzur egiten diote. Baina hau ez da erraza izango, Jafarrek kontraerasoa egiten du. Eta plazer bat da Jafar bere pikean ikustea. Egiten dituen eraso guztiak joko mamitzuekin datoz beti. Tu plan se está deshaciendo rápidamente. Muy agudo, Aladin eta Jafarren azken borrokara ailegatzen gara. Aladin saiatu egiten da, baina ezinezkoa du munduko asti boteretzuena irabaztea. Baina, naiz eta Jafar asti boteretzuena izan, Aladin oso burutzua da, eta merkatariaren antzera, genioaren antzera, Jafarri iruzur egiten dio. Jafar ez da izaki boteretzuena, hori genioa baita. Jafarrek amua irentzie eta genioa izatea eskatzen du, eta danok badakigu datorrena. Fenomenales poderes cósmicos! Baina, lanparan preso. Jasmini azaldu bezala, bosta sola bere bikotea printze ala txintxe izan, baina arauek diote bakarrik printze batekin ezkondo daitekela. Aladinek azken dezioa du,
baina diamante gordina dela erakusten du berriro. Genio, eres libre. Aladinek bere balioa erakusten du. Kalekatuak sultanari, gizartearen ikurrari, legeen ordezkariari bere balioa erakusten dio. Eta orduan, gure sultan gogokoenak, Jafarri arrazoia ematen dio. Bueno, ¿soy o no soy el sultán? A partir de hoy, la princesa se casará con quien ella ame. Quien tiene el oro hace las reglas. Legeak aldatzen ditu, Jasmine eta Aladin batera egon daitezen. Amaiera, zoriontzu. Kokatu gaitezen. Historioa azaldu dugu gutxi gora bera. Gerorako gertatzen ditut hainbat detai. Esparru plastikoa ikusi dezagun. Aladin ikusentzunezko hizkuntza erabiltzen du, eta bere euskarria animazioa da. Bizpahiru gauza komentatuko ditut eta filmaren tesira eta hasierako galderara bueltatzen gara. Gogoratu, zer da garrantzitsuena istorio batean? Ikusentzunezkoetan oso erraz ahazten zaigu bere funtsezko atal bat, eta hori, entzunezko atala datza, soinua. Ia inoiz ez da pelikula baten soinuari buruz hitz egiten, eta gaurkoan, guk ez gara gutxiago izango. Zera da, ez dugu soinu diseinuari buruz hitz egingo, baina bai, abestiei buruz. Aladinen musika ez aipatzea ezinezkoa egiten zait. Aladinek 5 abesti eta 2 reprise ditu. Gau Arabea, Erregea, bere reprisea, Friend Like Me, Ali Printzea, bere reprisea, eta A Whole New World. Estruktura narratiboan kokatu ditzagun, eta momentuz 4 hauekin geratuko gara. Erdipuntuaren antzera, 4 abeste hauek Aladin kalekatua eta Ali Printzea banatzen dituzte. Erregea eta Ali Printzea bestiek Aladin eta Ali Printzearen egoera saltzeko erabiltzen dira. Errima tematikoak dituzte, kontrastasuna ekartzen dute. Morroiek Aladinen atzetik zijoaten, baina Ali Printzearen aurrean belauniko jartzen dira. Aladin urruntzen zuten neskek orain berarekin egon nahi dute. Aladin mespretsatua da, Ali Printzea ordea miretzia da, bikaina da. Bestalde abesti hauen repriseak ditugu, bakoitzak txamponaren beste aurpegia erakusten dute. Aladin kaletako errege, baina inork ez du bere benetako nortasuna ikusten. Ali Printzearekin ordea gezurra hautematzen da, bere benetako nortasuna erakusten da. Ondo burututa dago dena. Inkluso pentsatu momentu batean, Ali Printzea genioak abesten du, berak sortzen du bere estatusa. Eta bestalde reprisea Jafarrek abesten du, berak egia segutarazten du eta. Gehiago, Gau Arabea, azaldu dugu. Genioak Gau Arabea abesten gaitu, eta graba erakusten digu, baita filmaren estiloa eta umorea, eta hasiera ematen. A Friend Like Me, Ali Printzea eta Erregarekin batera aurkezpenak egiteko abestiak dira. A Whole New Worldek, ordea, beste helburu bat du. Aladin eta Jasmin guztiz batu zuen gakoa biok haien arazoa partekatzea zen, elkar ulertzea. Trampa batean sentitzen ziren, haien egoerek mugatzen zietelako. A Whole New Worlden bikoteak askatasuna ospatzen du. Mundu berri bat, askatasun fisikoa jauregiaren hormetatik kanpora, agrobatikat, aski izan daitezen mundura. Abestiak Aladin eta Jasminen ideala erakusten du, honengatik borrokatuko gara. Aladinen abesti gehienak Hugo Asmanek egin zituen, eta, sinetxi asko gustatuko litzaidakela Hugo Asmani buruz hitz egitea. Orrialdeak eta orrialdeak idatzen hitzake, baina denbora gehiegi hartuko nuke. Beraz, gutxienez ezagutu bere izena. Hugo Asmanek burutu zuen Aladinen pelikula. Eta hurrengoa jakin ere, Arieli ahotsa eman zion, piztiari arima eman zion, eta genioari askatasuna eman zion. Bikain egin zenuen mutil, harro gaude. Proud of your boy. Ok, goaz beste esparru batera. Animazioari buruz tontakeri tekniko batzuk azalduko ditu. Aladin bidimentzioko animazioa da, eta oso zinematografikoa izatea lortzen dute. Izaera zinematografikoa emateko blocking on bat egon behar da, eta bidimentzioko animazioetan zaila eta garestia da hori. Bi elementuekin jokatzen dugu, gauza animatuak eta atzekaleak. Erregistro gehiena Aladin eta Jasmin topatzen diren eszenan ikusi dezakegu. Perspektibak sakontasuna ematen dio atzekaldeari, eta badaude zenbait pertsonai animatu. 2 fugapuntu dituen atzekaldea dugu, eta paneo batekin 3 dimentzioko espazioa dirudi. Meloiekin argi ulertu daiteke termino desberdinetan jokatzen ari direla,
gauzak geruza desberdinetan daude. Atzekalea, abu, saltzailea, aurrekalea eta ari gehiago aurretik pasatzen den tipoa dago. Bestalde, plano mota asko daude, eta ere gehiago, merkatua angelu desberdinetatik erakusten dikute. Hainbat atzekalde erabilita benetako merkatua dirudi, eta inkluso ondo kokatu genituzke merkatuko postuak eta pertsonaiak. Pertsonaiak guztiz animatuta daude. 2 dimentsioko marrazkiek 3 dimentsio dituzten pertsonak dirudite. Begirazlako errastasunarekin aurpegia eta gorputza alde batetik bestera biratzen duten. Hau lortzea erraza dirudi, baina kriston lana da. Objektu baten biraketak lortzea oso zaila da. 3 elementuak erabiltzen dira gauza konplexuetarako, baina desberdin sentitzen dira. Aladinen, mirarienko basuloa edo alfombra magikoa 3D elementuak dira, baina bikain eginda daute. Alfombra magikoa, por cierto, marabila bat da, bere ekspresibitatea maizulana bat da. Ikusi Aladin ez den beste dibide hau, azaldutakoa ulertzeko. Begira nola ez den inor apenas mugitzen. Bakarrik ahoa mugitzen dute eta gehienetan plano generalak erabiltzen dituzte. Eta elkarrizketetan ez da islariaren planoa beti erakusten. Bikain zuzendutako PowerPointa da. Eta asko maite dut. Oh, nire beladona maitea. Movida da Aladinen pertsonaiak guztiz animatuta daudela, eta ez ditut tramparik erabiltzen. Modu honetan askatasun osoa dago beldur barik nahi beste plano mota erabiltzeko. Begiratu genioaren hitzaurrea. Deserturako 2 plano, bigarrenarekin jada grabaren planazoa dugu. Eta barruan 6 plano daude. Baina igertu nola mozketa bakoitza efektu dramatiko bat egiteko erabiltzen den. Errealitatean plano berean egin zezaketen ez dena guztia. Zinematikaz eta zinematografiaz ari gara. Eta modu honetan zuzendariak bere lana bikain egin dezakete. Aladin bizualki pelikula aparta da, baina ez bakarrik bere animazioaren kalitateari esker. Blokina eta zenen planifikazioa aparta da. Hau ondo azaltzea ez da inerraza. Klaro, ez da insimplea ondo zuzentzeko gida egitea, gauza asko dira. Zuzendarien lana ez da bakarrik ze eszena eta non kokatu aukeratzea, baizik eta eszena bakoitzean zer erakustea eta nola erakustea. Eta erabaki guzti hauek ikuspuntu mikro eta makroarekin egiten dituzte. Movida da, dena bikain dramatizatuta dagoela eta eszena guztietan ikuspuntu zehatzak daudela. Genioarekin bizi egiten dugu hasiera, Gazimekin bizitzen dugu kakalardoarena eta Jafarrekin bizi egiten dugu mirarienko basuloa. Badago poesia bizuala, edertasun bizuala ere. Badago narrazio bizuala eta inkluso umore bizuala ere. Zuzendariek ez dute bakarrik eskaleta tekniko honekin. John Masker eta Ron Clements zuzendari apartak dira, eta film osoa mila xehetasunekin aberazten dute. Estiloa eta mamia gehitzen dute. Badaude bizpairu gufia plano ere. Jafarren maltzur barrearena edota A Whole New Worlden odei batekin kaka bat egiten dutenean. Baina begiratu plano hau. Jafar eskailerak igotzen baino ez. Baina Jafarrek 270 graduko bira ematen du, eta ez dakit zenbat atzekaldeekin buelta ematen duen ilusioa dago. Plano hau diseinatzea amets kristo bat izango zen. Ez da praktikoegia eszena guztien disekzioa egitea, beraz gutxienez zenbait apunte aipatuko ditut. Diamante gordinaren mosketa bikaina da. Jauregiaren ate nagusiarekin Aladin eta Ali printzea kontrastatu daitek ere. Aladini atea itzi eta txikiagotzeko kontrapikatua. Eta Ali printzearentzat pikatua, herriari begira. Jasminen askatasun eza txorien eta kaiolarekin islatzen dute. Sultanak babestearen movida saltzen duenean, txoria gordetzen du, eta segituan Jasminek askatzen ditu. Metafora simplea da, baina ez da funtzik gabe erabiltzen. Askoz geroago, Jasminen balkoian gaudenean, Jasminen gela txorikaiola da, eta Aladinek egaz egiten askatzen du. Zagarrarekin antzera. Irakurketa beratzak dituzte. Jasminek umeari zagarra ematen dio. Jasminek ez daki gauzak ordendu behar direla. Jauregiko bizitza erosoa dramatizatzen du honek. Aladinek bestalde zagarra Jasmineri ematen dio. Jasmin, abu eta Aladinen edizkidetasunaren erdian kokatuz. Geroago, zagarrari esker konturatuko da Jasmin Ali benetan Aladin dela. Eta Jafarrek zagarrarekin, pues claro. Jago eta sultanaren gaietak daude, edota nik zer daketio. Konfiasen miren errepikapena bikaina da. Alfombrarena erinketatzen dute hasieran, eta kitonik oraintziak adierazten dizkiote. Bueno, inkluso 2019ko moldaketa txusteroan ere. Eta hau, gogokoenetarikoa da. Asko maite dut, Jasmin iez egin nahi duen eszenan, Rajak ez duela Jasmin joatea nahi. Baina,
bere lagunari laguntzen dio. Pelikula hain karismatiko eta aberatsa izaterekin batera, Aladin ikustea gozamen utza bihurtzen da, baina oraindik badago askoz gehiago. Eta honekin hasierako galderara bueltatzen naiz. Zer da garrantzitsuena istorio batean? Istorioa bera, gertakizunak, narratiba, bangerrak, ala momentu oso entretenigarriak izatea, zinematografikoa izatea? Bueno, bi gauzetaz hitz egin behar dugu oraindik. Istorio batean garrantzitsuena pertsonaiak dira. Pertsonaiak dira istorioen ezinbesteko subjektuak. Hauek dira istorioen bihotza. Nola ez, pertsonai bat ondo idatzia egotekotan, gutxienez historiaren gaiak eta narratiba ondo egongo dira ere. Aladinen benetako aberastasuna pertsonaietan dago. Pertsonaietan ezartzen dira filmaren gaiak. Haietan dugu interesa, haietaz kezkatzen gara eta haien abenturan zirraratzen gara. Betikoa, istorioak indar gehiagorekin bizitzeko, istorioa pertsonaiekin bizitzen dugu, empatiaren movida hori. Pertsonai bikainak dituzunean, ikusleok prest egongo gara edonora joateko. Genioa genialidade bat da, berdina Jazz Queenekin. Disneyreko printzesa hoberena da. Jafar ere aparta da. Jafar beti zereginan erne eta tinko dago. Egin beharrekoak egiten ditu eta ez zaio inporta eskuak zikintzea. Mirarinko basurua ikono bihurtu da. Eta bikoizlea Pepe Mediavilla bera dugu. Uno cuya nobleza radica en su interior. Jende, Pepe Mediavilla! Morgan Freeman eta Sirrian Makeleren ahotza. Gandalf, Kamaji edo Rasputin. Jende, Patxa, gure Patxa! Eta zierako printzea Barry da. Sucia rata callejera. Sully hace esa cosa. A ber, berriz ere. Aladinen pertsonaiak apartak dira. Eta haiekin bizi egiten ditugu filmaren gaiak. Aladinen gai trinkoenak askatasuna eta nortasuna dira. Eta askatasunarekin hasiko gara. Askatasunari aurrez aurre boterea datorkio. Bi gai hauen arteko borroka film osoan gauzatzen da. Koloreekin irudikatzen dute, askatasuna urdina izango da eta boterea gorria. Askatasunaren ordezkariak Jasmine eta Genioa dira, eta boterearen ordezkaria Jafar. Aladin, portzierto, erdibidean dago, horregatik du arropa morea. Jasmineri eta Genioari haien boterea bosta sola. Eta biek askatasuna bilatzen dute, haiek duten botereak mugatzen dituzte. Badakigu, Jasmin printzesa izatearen ardurek jauregian preso mantentzen dute, ezkontzera behartzen dute eta bestelakoak. Eta Geniorekin betikoa. ¿Qué deseas? ¿Qué deseas? ¿Qué deseas? Jafarrek ordea lanpara bilatzen du, boterea bilatzen du, sultanaren posizioa bilatzen du, honek ez duelako esertarako erabiltzen. Eta Jafar soberano bihurtzen denean, pelikularen kolore paleta aldatzen da, gorria. Aladin Mirarin kobazulera joateko eskaera argudiatzeko bitzien antzera, eta gorria, kobazulo barruan hau gutizia pekatzea lortzen duen bitziaren antzera. Eta asko gustatzen zait amaieran, Jafarrek dana gorri bihurtzen duenean, Jasminek gauza urdin bakarrari eusten diola. Jasminek Jafarri aurre egiteko askatasuna du. Ezinezkoa du ezer lortzea, baina Jasmin borrokalaria da. Honen bestez, Jafarrek Genioari hau beraren taz maite mintzea eskatzen dionean, Jasminek dana galdu duenean zapi urdina soltatzen du, eta Jafarrengana hurbiltzen da. Badakigu, ironia dramatikoa da hau, iruzurra, eta badakigu nola amaitzen duen honek. Jafarrek nahi duena lortzen du amaieran, baina bere baldintza berriek kartzelarazten dute. Aladinek erakusten digu boteretsua izateak askatasuna kentzen digula. Ikituz fikituz con precaución, prestidigitazion! Ondasunek erosotasuna dakarte, baina ez zoriona. Kontuz gutiziarekin, Aladinen premisaren barruan lanpara magikoa eta irudezirak topatzen dira. Kontuz orduan, ez bihurtu lanpara magikoa Jacobsen tximino eskuan. Así que 3 deseos. No puedo desperdiciarlos. A ver, ¿tú qué pedirías? ¿Yo? Aladinek ez daki zer eskatu. Ez du boterean interesa, bakarrik Jasminekin egotean nahi du, eta hori eskatzen du. Berarekin batzeko aukera, printze batean bihurtzea, berea ez den nortasunean. Nortasunaren aurrean, estatusa kokatzen da. Agrabaren gizartea, estatusean oinarritzen da, Jafarrek puntara igo nahi du, eta beste mudurrean Aladin kokatzen da. Nik kalekatu, baina pelikulan rata callejera deitzen diote. Aladin gurpil zoro baten barruan bizi da. Inork ez dio laguntzarik eskainiko jateko lapurretak egiten ditu eta
baina lapurretak egiten ditu inork ez diolako laguntzarik eskaintzen. Hau baikatz duen itzu. Aladinek bere nortasuna aldatzen du, bere estatusa hobetzen du, printze bihurtzen da, eta egi eta gezurren asunto hazten da. Genioak bere benetako nortasuna erakustea gomendatzen dio, baina Aladinek egia esateak Jasminetik bananduko duela pentsatzen du. Baina pelikulak jada erantzuna saldu digu. No permitáis que las apariencias os engañen. Las cosas no son siempre lo que parecen ser. Uno cuya nobleza radica en su interior. Quien al igual que esta lámpara era mucho más de lo que parecía ser. Un diamante en bruto. Garrantzitsuena benetako nortasuna da. Nortasunak estatusari irabazten dio. Liburu eta salen movida. Jasmineri ezaizkio printzeak interesatzen, eta Ali printzearekiko interesaren pizgarria Aladinen benetakotasuna da. Benetako nortasuna. Eta nortasun aldaketak asko errepikatzen dira pelikulan. Eta beti ezagutu izan ditugu. Horregatik egon naiz ironia dramatikoaren txapa ematen. Filmak bere tesian parte hartzera garamatza ironia dramatikoaren baliabidearekin. Hasieratik jakin dugu lanpararen izaera, hasieratik jakin dugu Jasmine eta Jafarren nortasuna, eta hasieratik ezagutu dugu Aladinen eta Ali printzearen benetako nortasuna. Pelikulak ironia dramatikoari esker, pertsonaien benetako nortasuna ezagutarazi digu. Jakin dugu Jafarretaz ezin zirela fidatu, bagenekien Aladinek atxo horretaz ezin zela fidatu, bagenekien merkatuko neska galdu horreri lagundu behar zitzaiola, eta bagenekien Aladin pertsona zintzoa dela, birtutea duen pertsona, eta Jasminetaz eta genioz aparte, ezagutza honen jabetza guk bakarrik bageneukan, eta Aladinekiko baztertzea eta bidegabekeriak ikusi ditugu. Aladinek estatusak ez duela inporta helarazi nahi digu. Benetan inporta behar zaiguna pertsonaren benetako nortasuna izan behar da. Si yo fuera tan rico como tú, procuraría tener buenos modales. Eta azken urratza ematen du Aladinek. Eta diamante gordina nola izatea erakusten digu. Goaz, azken puntura. Ezagutzen alduzue Felix Katua? Animazioaren historia. 1900 eta ez dakit zenbat. Inoiz egondako lehen animazio izarra sortu zen. Felix Katua. Bere sortzaileek Mesmer eta Sullivan izan ziren. Movida da Felixekin zerbait iraultzailea egin zutela. Animazioaren hasierako pertsonaiek haien pifostio divertigarriak egiten zituzten, slapstick genero barruan kokatzen ziren gehienak. Felix Katua ez zen salbuespena. Baina zerbait interesgarria egin zuten. Felix Katua bere intentzioak eta nortasuna erakusten lehena izan zen. Felixen ikurrik ezagunena gauzak pentsatzen zituela da. Alde batetik bestera pentsatzen bueltak ematen zituen, eta bazuen ere eureka momentua. Mesmeren hitzetan honek gizatasuna gehitu zion, eta horrela lortu zuten publikoaren favorea. Berdina egiten du Aladinek, ogi puska umeei ematen dienean. Eta garrantzitsua, hau ez dute 2019ko bertsioan errepikatzen, eta zenak indar guztia galdu egiten du. Aladinen estatus egoera bere zorigaitza da. Berera eta zezfidatzea, baztertzea, mespresatzea da pairatzen dituen gaitzak. Honek Aladin lapurtzera behartzen du, baina Aladin ez da Lupin, ogi puska zistrina lapurtzen du. Baina horrek bakarrik Aladin kondenatzen du. ¿Tanto jaleo por una barra de pan? Bere estatusa behera doa, baina zer egin zenezake egoera berean egotekotan. Aladinek azkenean ogi puskarekin iez egitean lortzen du, aburekin banatu eta umeak ikusten ditu. Gure diamante gordinak badaki bere egin beharra, baina bere zalantza ikusten dugu. Ogia lapurtzea asko kostatu zaio Aladini, ez egindako erregei ezagatik, baizik eta honek ekarriko dituen ondorioengatik. Ogia eta janaria lapurtzeak Aladinen zorigaitza dakar, eta hala ere Aladinek bere ogizatia eskaintzen die. Ezagutzen ez zituen bi umei, bakarrik ongia egiteagatik egiten du. I do what I do because it's right. Because it's decent. And above all, it's kind. It's just that. Just kind. Eta are politagoa da Aladinen ekintza. Aladinek berarentzat gauzarik garrantzitsuena dena eskaintzen du.
Horrelakoak dira benetan estimatu behar ditugun keinoak. Horrela dira benetako maitasuna adierazten dituzten ekintzak. Dirua ez duenak zerbaitera gonbidatzea, hala denbora ez duenak bere denbora besteari eskaintzea. Benetako sakrifizioa, eta Aladinen kasuan ezagutzen ez dituen bi umeei eskainia, eta benetako heroi baten antzera guzti hau itxaropenik gabe, lekukorik gabe eta ordainsaririk gabe egiten du. Amaieran berdina egiten du genioarekin, hau da benetan inporta duena, bertutea, zintxotasuna eta ez estatusak ez da botereak. Eta bost tasolan nor zaren, ala nondik zatozen. Barruan duzu almena eta aukera benetako noblea izateko. Eta kendu ezin gaituzten altzorra da hori. Eta hori da Aladinek irakasten gaituna, nola topatu benetako heroiak, eta nola heroi bihurtu. Eta hor dugu Aladin. Mila gauza gehiagotaz hitz egin dezaket, filmari buruz eta filmaren inguruan. Eske kriston pelikulona da, atzean duen taldea pasada bat da. John Musker eta Ron Clements zuzendariak haien bizkarrean Sirenetzoa, Herkules eta pelikula oso berezi bat dute. Gidoian Ted Elliot eta Terry Rossiok eskua sartu zuten. Bikote honek Karibeko Piratak, El Dorado, nik zer dakit, Shrek idatzi dituzte. Eta musikan, Alan Menken eta Howard Ashmanen duoa. Geroago Tim Rice gehituko zena. Asko John Williams, baina nork ezagutzen zuen Alan Menkenen izena. Aladin Oscarretara llegatu zen. Hemen ditugu soinu banda originalaren Oscarra irabazten. Eta hemen ditugu A Whole New World abestegatik Oscar sari... hau ez da Aladin. Baizik eta Green Bookek pelikula honenaren saria jaso zuenaren klipa. Zelako aldrebeskria nirea. Benetan, parekatu Aladin bere 2019ko bertsioarekin. Zelakoan kasartzea. Ez zuten Aladin ulertu. Bakarrik zenbait gauza zuzendu zituzten. Aladin ez da pelikula perfektua. Irudikapen arazoak ditu. Orientalismoa bikain gauzatzen da. Badago bideo bikain bat hau azaltzen duena. Eta portzerto, beste mobidea bat gertatu zen Robin Williamsen inguruan. Aladinek animazioen munduan iraultzailea izan zen ere. Baina Robin Williamsen kasuagatik. Honen historioa Lindsay Ellisen kanalean. Hemen behan usten dizut guztia. Eta badakizu ezer? Ez zait Aladinen amaiera gustatzen. Aladinen sakrifizioaren ostean, sultana agertzea eta araua aldatzea, ez dator bat tesierekin, ez da historioarekin. Esan dut, Jafarri arrazoia ematen zaio. Bikain iruditzen zait sultanak Aladinen balioa onartzea, baina gustatuko litzaidake ere Jasmineri barkamena eskatzea. Jasminek hasieratik nortasuna balioztatzen zuen eta. Niretzat, Aladinen amaiera bikaina hurrengoa izango zen. Imaginatu. Jasminek bere printzesa estatusari uko egiten dio, eta Aladinekin batera jauregitik kanpo bizitzera doazte. Aladinen etxe ziztrinean pisito superkuko bat sortzen dute, eta listo. Sultana aurre iritzirik gabe lan egiten hasten da, arauak moldatzen ditu eta agraba osoari estatusaren movida apurtzen dio. Aladin eta Jasmini esker. Azalpen hau izango litzateke, nire ustetan, amaiera paregabe. Diamonds and pearls, real rescue damsels. Did I mention girls? And then I'll pick a star from the sky, and all of our dreams will come true. 1, 2, 3. You can count on me. You can always count on me, 'cause I got lots of plans. So stick with me, and there will be riches and magical places, a private oasis out there in the sands. Till then, you keep on smiling through, and we'll get by on what's out there.